Eguerdion eta eskerrik asko bertaratu guztioi. Gipuzkoako hainbat mugimendu eta dinamikatan lanean gabiltzan sortuko zenbait kide elkartu gara hemen. Irailaren 11an Donostiako Kontxako Banderako bigarren igandean independentziarako indarra lelopean egingo dugun manifestazioaren berri emateko. Hitz egingo dugunak Aritz Arzaius, Gipuzkoako arduradun politikoa eta ni neu Mai Juanikorena Donostiako sortuko idazkaritzako kidea. Independentziarako indarra ez da aldarri soil bat. Guztia alda dezakeen indarraz ari gara. Guztia alda dezakeen borrokaz eta herri gogoaz. Eta ez dugu aldarrikapenetan soili geratu nahi. Bide horretan, arraunak hartu eta paladak elkarrekin ematera goaz. Garai ezegonkor eta larriak ari gara bizitzen. Atzeraldi ekonomikoa, energia krisia, gerra amaigabeak, aurpegi askotariko indarkeriak, gatazka politikoaren iraganeko korapioetan kateatzeko saiakerak, baina ezin dugu etxipenean erori. Herri honek ziaboga oso bat behar du. Euskal herritarrok kolorez eta ilusioz betetako eraldaketa bat nahi eta behar dugu. Eta hau da momentua, komunitate sena berpiztu eta herri honen zimenduak berritzeko paladak indarrez emateko. Nola herri honen biziraupenerako, hala herritar ororen bizi baldintza duinak bermatzeko ere. Krisiei aurre egin beharra dago bai. Eta printzipio argi batekin. Ezin dituzte betikoek ordaindu. Emakumeek, gazteek, pertsona razializatuek, pentsiodunek, langileek. Eta horretarako berehalako neurriak hartu beharra dago. Pertsonak, ekonomia, enplegua eta soldatak babestu eta jendearen ongizate energetikoa bermatuko dutenak. Gaurko paladek badute beraz ez zain urruneko ipar hori. Euskal Herri libre, sozialista, feminista, euskalduna, ekologista, preso ieslari eta deportatu politikorik gabea, hor dago gure iparra, hor dago jarraituko dugun itsasargia. Eta ez gara itsasoaren eta haizearen egoera hobetzeko zain egongo. Gu, dagoeneko, ari gara paladak ematen. Burujabetzak eskuratzera eta eraikitzera bidean, datozen hilabeteetan emango dugun palada bakoitzak gerturatuko gaitu independentziaren itsasargi horretara. Arraunaldi eta ziaboga horrek bestelako lidergo bat eskatzen du, nola Euskal Herrian, hala Gipuzkoan ere. Eta guk argi daukagu, ezker independentismoak gidatu behar du arraunaldi hori, ziaboga hori. Azken urteetan erakutsi moduan, herri honentzako alternatiba oso bat eta proposamen zehatzak ditu ezker independentismoak. Eta ikasturte politiko honetan, aldeko olatua sortzeko aukera parez pare dugu irekita. Gipuzkoarrok gogoz astinduko ditugu arraunak. Itxaso mugitu honetan ez dago ezer idatzita, eta bandera jokoan dago. Guri ere badaokigu idaztea, kolorez marraztea, ambizioz, ilusioz eta indarrez. Ez gara aldarrikatzeaz bakarrik ari, guk idaztea nahi dugu, marraztea nahi dugu. Hori da gure borrokaren esentzia, epika, herri hau herritarrokin eraikitzea, egitea, herria egitea. Horregatik guztiagatik, irailaren 11an, estropaetako bigarren igandean, independentziarako indarra lelopean Donostiako bulebarretik, ordu bat erdian abiatuko den manifestaziora deitzen zaituztegu.